Ongi etorri Txorien Sasoi honean programara. Bueno, gaur beste egun bat gehiago hemen, Zigor Iturrieta Ruizen konpainia honean, eta horrekin batera gaurko errezeta vegano munduari eskainitako izango da. Iepala. Iepala joxepala mundiala. Mundiala gehien bat sukaldaritzan esperimentatzeko. Bai. Zer ringo dugu gar, Zigor? Roqueforta ezagutzen duzu, ez? Bueno, Roquefort vegano egitea badago, eta hori erakutziko dizuegu gaur egiten, modu, nahiko erresa, ez? Etxean itxeko modukoa, eta... Bai. Eta emaitza, Emaitza ikusgarrie behintzat, gero dastatuko du. Gauze horixe da, ezta? Mundu berri bat da hola hemen, sukaldaritzan ingurun edo, eta veganismoan edo elikadura honetan dena idazteko dago, edo idazten ari da. Orduan, horrekin lotuta, Roquefort veganoa ingo deu, eta horretarako produktu berri batzuk ezagutuko ditugu. Lehenengo eta behin, espirulina. Bigarren, honako aroma. Aroma hau kasu honetan gazta urdinarena da, eta gero jarraian Zigorrek mundu guzti hori jorratuko du. Tofu behar dunez, tofu hemen daukegu. Koko olioa, hemen zenbat gramo dauden gutxi gora bera 50. 200 gramo tofurako. Koiarakada bat, honako misoa. Misoa zuria gomendatzen da, baina etxan duzuna guk adibidez hau genuen. Vale. Tipula hautsa, baratxuri hautsa, garagar legamia, kasu honetan limoizuku txantxa batzuk, eta ozpina ere gehituko diogu, gatza ere bai, eta guzti hau honekin izango da tofu horitia. Tofu hau, tofu fort izenarekin bataiatu deu, zertan erabiliko deun honako tartaletatxo hauek betetzeko, zerekin? Udarearekin eta intxaur batzuekin. Hori bai, udarea ingo deuna da hemen gozatu eta karamelatu. Beraz, hau den azalduta, nik lanen jarraitu bet. Aurratzen nintzen, Zigor, udareak zuritzen. Eta udareak egosita, ez? Karamelatu. Ona, azkenean, beste aukera bat, gutxi horienen beti, izateko guk ateak ez dizkigu eseri izten, eta ez gara hemen asaiko esaten jendeai barazki jalea izan berdan, vegano izan berdan, ero olako olioak erabili behar dituen, ero ez. Gu horren olako kontuetan ez gara sartuko. Guk erakutsi ditugu gauzak, ze gauza dagoen gaur egun merkatuan, eta egia da, aromen mundu hau Jaionek esan duena, garai batean, industria hundiarekin, ero elikaduran industriarekin eta jatetxeekin batzen genuen zerbait dela, baina gaur egun demokratizatu egin da eta eskuragarri daude olako esentzia olioak, ez? Azkenean, nahi digun, olio esentziala beharren gehiago da kimikoak die, kasu honetan, baina gauza da zein aukera zabala da hon, eta egia esan, bai. Ni web horrian sartu nahi, Jaione, eta Alberto hori, oin ja hau esaten duen zeitun sartuko da. Alberto, hau zen dagoen, duriaman zapore amateko. Jaione, duriama ez dakit zer dan, agian, baina duriama da, Tailandian ezagutu genuen frutu bat, handala, fruituen erregina deitzen diote, eta zaporea oso gozoa dauke, egia da oso zapore berezia eta gozoa. Baina usaila ikusgarri txarra da. Lortzen bauzu sudurzuloan muga psikologiko pasatzea eta ora sartzea, gero esperientzia solare, krematxue, gozoa, baina usaina atza, hegazkinetan debekatuta dago fruta hori eramatea. Saltzen dituzte gaietan, lehorra, karameluak, baina fruta bera ezin duzu bidaiatu. Ze nahi gabe, maleta hori birikitzen bada, haure azki, usaia. Euskal Herritarren gandik ikasteko, gaztazarragu hemen eraman jan denatatik indezakegu, eta berdintxu, antzeko parezio. Gaztazarran usaia antzeko dauka, fuerti hau. Hemen tofua 20 minutuz egosiko du. Egi esan errezeta hau ez da gurea. Ez da gure sorkuntza bat, egi esan mundu hau idazten ari den horretan, batek baino gehiagok erabiltzen du. Sarean ikusi dezakegun errezetaren batean, gordinean erabiltzen dela ikusi dezakegu, baina gu ez gara horren aldekoak. Zergatik hau azkenean lekale bat delako, prozesatu gabea eta oso astuna izan daitekelako gure digestiorako. Orduan, guzti hori saiestearen ez da ezer kostatzen 20 minututxo egostea. Txorienen ez gara nekatuko Jaion esaten, tofua kozinatu egin behar dela beti, egia da, saltzen da gazta veganoa bezala, eta horrela ikusita tentazio ematen du, hola moztu eta hogi tartean sartu eta jateko hogi pusketa batekin.
ez da komenigarria. Jan daiteke, bai, noski, baina beto da beti bero aldi bat ematea zerbaitekin. O plantxan pasatu, o kozinatu, edozein modutan, baina beti zerbait kozinatu imar da, tarte bat. Eta hori, bueno, ja urte batzu amazkigu esaten, baina jente berria bakigu hor tartean dagoela, no ez baitek ero oin, tofua gaur esautuko doagian, ero ikusi izan du, baina ez da inoiz ausartu, guk aukera bat emango du, baina beti tofua kozinatzeko, tofua erabili behar badu, kozinatu etxean bezala. Bai, edo bestela, bapaten zango du, horregatik, eta soia esnearekin, soia erariarekin ere berdina gertatzen da. Beti komeni da, irakitxe puntu txiki bat ematea, eta guain batzuk zango du, horregatik igual. Bai, horregatik. Bai, eta egia da, oskaiutik freskoa, bero egiten duenean, ondo sartzen da, goxua da, erateko edan erreza, baina, batzuk, arbendolan esnea, ez arbendolana? Bai, arbendolan esnea. Arbendolan esnea berotzen mauzu gehiegi, ez dala esaio komeni, oloa esneari ere gehiegi berotze esaio komeni, hauek bestatzuk, ikastengoaz, pixkanaka. Pixkanaka, hori da. Segundu txiki bat, hemen udareak zatitzen ari naizen honetan, zartagie berotzen jarrita dauket. Errezeta veganoan nahi deunez bere osotasunen eta euneko eunen, olio txantxa bat gehituko diogu eta ez gurina. Zuek bestela probatu nahi baduzue errezeta honen parte hori atera eta beste dozein errezetatarako, gurinakin, beste puntu bat emango dio. Bai. Eta, ja bukat, olio horiek, olioa ez, aroma dira. Aroma horietan zitzeiten, esan du, zaporea danetatik daude. Paella, carbonara, erara, kurria, barbakoa, zapore, ia denak zeuden. Zuk orduan azkenian, asmoa da, kasu honetan, batzuk esango dute, zertan eraliko dute, tofua, ez? Tofua jantzen zu plantxan eginda, eta nahi diozu, oiazko egaltxo zaporea eman, holako tanta parea bota, eta, zapore hori ematen dio. Gehien bada, zaporea emateko, ez dio, ezer gehiago gehitzen, eskentzen. Orduan, hor ja, bakoitzak erabili ero ez, guk ekarri dizugu erakusteko, eta gaur egoin sarean sartzen bazaete, hor badaude, hainbat informazio horren inguruan, eta web horrian non saltzen dituzten, eta ikusiko duzu, eskaintza, baina zabala. Eta nik uste nuen, izango ziela, holan, normal, ez da, marrubi zaporea, ez dakit, frutana, boilurrana badao, olibena, baina dira, errezeta prestatuen zaporeak dira asko. Adibidez, pizza bapaten. Bai. Zatez dut, hau zertarako, indiezakezu adibidez etxean patata pure bat, eta bapaten pizza olako bitanta bota, eta jendea txunditu. Hori kimikoaren aldekoak ez bazarete, ez behiratu, ez saiatu, ez sarture, olako kimikoa da. Bai, hori, nik nire etxean egia zen horri zentzuk egin ez diote ikusten, baina, probatuko dugu, noski. Udarea, dantzan. Hortzen. Buelta batzuk eman, eta gero jarraian honi erantziko dioguna izango da moskatela. Zuek edozein ardo txuri baldin baduzuek, gozo antzara baldin bada hobe, berau. Bai? Oso, udarea, ditu egia esan, Euskal Herrian, udarea, gurea, bai, bada gurea. Baina, hau, erromatarrek ekarri zuten, berez Persia aldetik ero ekarri zuten udareak, baina ja gurea ganatu inditugu. Eta egia da beti dagoela hor zagarran atzean, ez? Hemen zagarra bera, zagarra besterik ez da entzuten, baina udareakin berezia, eta igual, beti hori bai izan daiteke gure lurretan zagarra baino berandu dagoela, ero gureagoa dela, izenkera ezberdina euskal udarean dako, zagarran dako bakarra. Bai. Zagarra. Udarean dako, makatza, udarea, madaria, txermena, eza molde ezberdina badaude. Horrek igual esan nahi du gureagoa dela, ero hemengoagoa udarea zagarra. Ez dakit, gurea egingo bagenu eta sagardotegiak dauden bezala udarearekin olako batengo banuz izango zen txermenardoa. Badakizu txermenardoa eiten zara. Txermenardoa eiten da? Eiten da, eta lehen gare batean zagardoari gozo puntu emateko ero, gozatzeko ero, trukoetako bat omen zan, esaten zan batzuk, udareak sartzen zizkietela, makatzak botatzen zizkietela, zagardoari. Zagardoa egiteko, hor zagardo gilien bat badagoa,
norbait hori entzun duena ero, mesedez idatzi, txorianeabildua.eus, aber hori egia da, nik enekien, eta enekien ez da udare ardoa zegoenik, sagardoa dagoen moduan, udare ardoa bat zegoenik, eta, bueno, gaur egun, seguruenik, patxarra danok ezagutzen dugu, udare patxarra, eta baina edari moduan ardoa, sagardoa moduan udarean, nik hori ez dut ezagutu, eta agian non baiten egiten dute oraindik, eta prozedura berdina izango da. Ideike. Gozoagoa, niretzako. Udaria beti nire zapore aldetik eta gozoagoa da. Abesti bat ere eskaini geni zaioke. Kupela, txermen ardoaren hotela. Hemen gatza. Usaia. Usain? Esan dakoa, moskatela. Edo kina, edo bestelako ardo goxo bat duzuela, barrura. Ostra, kina, zenba denpora entzun gabe, hori. Jendeak horrein dibaldauka kina etxea. Eta saltokitan ere denak batera daude, esan nahi nuke. Beraien sail berezie daukie. Zuen etxen, esaten dena lehen, negongela bakoitzen izaten zen armairu bat, olako gauzetarako. Oraindik ere mantentzen duzu alakorik idatzi duzu, txorineabildua.eus. Bueno, udarekin, doixe, frutu integrarria dela, kalori gutxi, zuntza asko, digestio errazekoa, umei be, normalean esaten da, umei hasten dienen fruta jaten da, udarea ondo egoten dalaz, xamurra da, biguna da, eta gaina alergeno gutxi omen ditu, gaina heltzeko be, jarrizko luzeta da holantxak, ebatzeko, udaria. Baina da urtsu eta azkenen uzten zatio dena nahiko zikinduta. Eta agian, sagarrarekin alderatuta hori da, ez? Pixkat igual, bigarren mailan gelditzeko edo ematen dion aldaera. Ez dakit, besterik gabe. Ez dakit. Sukaldean bebai, egia da, nik sagarrarekin errezetak gehiago ezagutzen ditut, ez? Udarea normalean, beti, konpotan batean sartu izan dugu, guk neguko udarea konpotan beti sartzen dugu. Zepagago neguko eta udako udarea konpotan sartu izan dugu. Gozo gintzan, gero ensala udarea bota alzaie, eta gozo gintzako mundialena enetzako udarea ardotan. Zerekin, udarea ardotan, zerekin? Arrozesiniakin. Idek eta arrazoia. Hori da, udarea ardotan horre goten da guztora. Arrozesine hoeba jarri, sartzen duzuan, txop, eta aina polita da. Arrozesina txuri-txuria eta ero belbeltza dan udarea. Bueno, hemen. Bai, bueno, gure tofua ja hortzen doitxun egosita da honontan, itzali, eta bueno, etxean ez bali maduzu olako oialik, komenigarrie da, bueno, adibidez maindire bazartzen zaigunen, edo, bueno, bazatitu, eta erabili dezakegu sukalden hainbat eta hainbat gauzetarako. Adibidez, prentsatzeko zeurak kentzeko, iragazteko, gauza askotarako. Txurie bada hobe. Beti ere garbigoa, ez? Itxure. Eta garbitzeko erresagoa. Oira. Zergatik zigor? Lixiba erabilien dolako. Baina sukaldean gero lixiba zer zigor? Urberotan bezartzeko. Hori bai. Bueno, ikusten duzuen bezala, hau, bere esan genezake tamainan edo bikoiztu da. Honi urak endu bartzaio, ze tofuak zer du trinkoaren sendotasun bat. Guk ere sendotasun hori eman nahi diogunez, ingo deu prentsa gixako bat. Itxi, beste taula bat gainean jarri, eta horrela utziko dugu ordu erdi bat. Gainean pixua ere jarri diezaiokegu, nahi baldin baduzu heltze bat, edo... Eta, bueno, hortxe, txintxo. Hor gehiaizko urak endingo digu, ez? Da pixua zapaldingo da baita. Pixkat, bai. Azken finean, pixu horrekingo diona da, ure ateratzea, zerren eta tofuak badu, ez? Porotasuna edo horregatik. Beraz, sukaldea pixkat txukundu, eta guain ikusiko duzu emaitza. Bai, bueno, eta udarena inguruan, esateko gauza gutxi gehiago. Bueno, ekoiz landienak, bello, Txina... Hau da, bai, barkatu. Txina, Italia, gero Estatu Batuak, eta gero ustote Espainia diela, eta, bueno, gaur egun ja udarea izenak esaten da udakoa, baina urte guztian zehar jaten da, eta, bueno, horre badu denominazio ezberdinak, eta, baina niri gehien gustatzen dena, hori negukoa, hori neguzuko salea naiz. Eta Errioxan bada, Errioxan bada uda. Goraipatu dezagun gure inguruka. Bueno, ikusi duzu, helen erakutsi dizu egun tofuaren erdia dago. Beraz, oain, hemen, hau zatitu, atzaparrekin edo mamurtu edo.
Eta gehituko dizkiogu, gainontzeko osagaiak azken finean zaporea edo gerturatzeko helburue duenak. Txintxo, barrura. Eta hone bai, berrindu ingo dugunez, testura ere krematxo emango dio, ez? Ze gazta urdinak erori badauka, ez? Testura krematxo izatea. Bai, alde batetik bai, gauza zer den koko olioak, esan genezak 20 gradu azpitik sendotzera jotzen dula. Orduan, ozkaiun zenbat eta hotzago euki, zenbat eta denbora gehi orduan da trinkogoa daula. Beraz, hau gozatzeko edo jateko, beti ordu erdi lehenagotik atera. Zigorrek esan duen testura hortara hurbiltzeko. Vale. Segun esan, zein da, usainik ez daukana? Usain gabetua. Vale. Hori kontutan euki, ez pauzu ezagutzen koko olioa, eta erosten juten mazatea bat dago, usain gabetua dana, hori, bakarrik olioa, baina usainik ez dauka. Oso gutxi konparatuta besteak ez, besteak koko usai sakona eta potentea dauka. Orduan, kasu honetan ez zaigu interesatzen, ze Roquefort bat, erolako gazta urdin bat eikia nahi dugu, eta horri koko, tropikala izango zen, ez? Roquefort tropikala dituko genioke, eta auskalo, probatu. Etxian baldin baukazue koko zapore duna, ez dakit. Ez zaitu komentzitu. Ez, erresa da, azken finen, eta erabilera ematen zaio, koko olioni ematen zaio erabilera, beraz, esan dako, usain gabetua edo erderaz desodorizado. Horrela eskatu eta setxunek hartzizue. Hemen, osagaiak gogoratze aldera, koko olioa, tofua, misoa, legarmia, hau da, garagar legamia. Limoi txantxa batzuk ere gehitu dizkiogu, baratxuri, hautsa nobe, barkatu hori tipula zen, hautsa nobe, gainekoan izaten da, zatia honditxogoak dituna, zakarra gelditzen da. Baratxuria, hau da, baratxuri hautsa, barrura. Hemen, hau gutxi gora bera, 1 mililitroko 2 lau txantxa di. Hemen kontutan izan da, 200 gramo gutxi gora bera tofu gehitu dizkiogunak 8 txantxa emango dizkiogu, bai? Horako gauzekin kontu zibili beharko, ez? Desan pasatu eskero pixkaz potenteak izango dira, oie. Hoi da. Bat. Lasai, hau bakizu dela mantxo doan gauz bat. Eta tofua erosten duzuen honetan, espauzu errezeta honetan erabiltzen, miso sopa inalduzue, sopa mundial bat gure txean asko maite duguna eta tofuarekin doana, arrautz estatuta para dejan alduzue, tomate saltza batekin, txikituta inalduzue eta hartuta hamburgues antzeko batzuk egin, aukerak nahi dituzuen guztia, baina oso interesgarria azkenean, askotan hitz egin dugu tofuan inguruan, proteina asko dauzka, vegetalde jatorrikoak, eta, kolesterolakin, ero koipekin da, kontu zibili behar duen jendeantzako interesgarria. Baina, erabili du garagar legamia, parkatu, B12 vitaminan oso aberatza dela, orduan, barazki jaleen dako oso interesgarria dan, ero veganoen dako, ze gabezia hundiena B12 vitaminan izatu dute, ez, hauek. Orduan, alde hortatik oso kompletoa dela esango denuke errezeta hau. Olako robotean itea gomendatzen da, gaur egun ia etxe guztietan bada robot bat, beraz, eman dena ongi oratu arte. Papatian olako, Roquefort pusketa bat hauan sartuko bat nuen zala, zurzulotik sartu da hor. Roqueforra gora eta bera ega, baina gazta urdina ere niretzako zaporez puntx, fuertego edo bado olako beste indar bat. Nik uste dut, Roqueforra deitzen diola, baina gazta urdinetaz hitzein dara. Bai, Roqueforra, bai. Gainbaloratuta dao, ez, baina txiste bat iteko balio digu, bai. Nik ez dut ezango, bota. Hor bi elkartu die eta esate jo bat da beste, Henry Ford horrekin dik dirue kotxekin da beste, eta bera nahiek aztakin. Eta haren semek honekin, zinemakin? Ford, ez Ford. Ja, badakit. Bale. Ford izan zen Henry Ford marka sortu zuena, gero dau Robert Ford, gazta sortu zuena, anaia ziela, eta ero zeuen Harrison Ford,
zala euren semea. Bueno, zigor nahikoa. Txantxan, guk indu hemen lotuketa tontoa, Baina, bueno, guk ezagutzen duena famatuak gure garaikoa, sasoikoa, Harrison da, Jaione. Buah, Harrison. Harrison, Robert de Roque, bueno, ales, ditxikeri simple, hainoinoak. Harrison eta zene gendun itxegin, azkenean kontua esan Harrison bueltan, gure Indiana Jones maitea bihotzekoa horretxua. Indiana Jones moduan ezautu genduen gainera. Bueno, niko baino pixka zarragoa dienak ezautuko zuten, lehenengo ingo izan zen La Guerra de las Galaxias. Gero, bueno, hor zegoen, ez da, ja, trilogia, zemat atera zituen Indiana Jonesenak, 5-6 bai, eta ero handik urte batzutara beste bat atera zuten. Baina, bueno, horre Blade Runner pelikula badao, zemat pelikula, ez que iruro urte tipo honeda emazki pelikula egiten. Bueno, bai zinema mundun, eta, bueno, beste hainbat. Hala eta guztiz ere, Indiana Jones pelikula saieko esanguratsuena niretzako, Sean Conneryrekin ateratzen dena, motoan eta ondoan altzoan duela, bere aitaren lan egiten, hori zazan azkenetakoa. Gero inzuten gero berandu uste dut beste bat, nik denak ikusi ja euskadana, eta, bueno, horre, nik beti nire buruan daukadana, gainera, ez da izan zan, agertzen dira da olako baskari, zukaldari bat izan geratuko zaio, juten direla, eta, bueno, janariak dira tximu baten burmuia holan txapela irikitzen da, burmuinak, gero sugeak ateatzen dire handik, eta, bueno, olako, zan dezagun, menu veganoa etzan, justo gura veganoa etzan, baina hori niri hiltzatuta geratu zitzaidan buruan betiko, eta hori, pelikula hori, garai hartako efektuak, gaina gaur egun ez dakit, gustatuko litzaiake berriro ikustea, gaur egun dauden efektuak eta ikusita, nola dena ematen duen hain benetakoa, guk garai hartan, pelikula hartan, arekin, zaten da modu, flipatu iten, flipatu. Gai hartan Durangon 5 zinema zeuden. Eta juten ginen, asteburu gu, zinemara juten ginen, da, bueno, ikusi genituen honen Indiana Jonesen saga guztia, eta, politxa bak zer da, nola bilakatu zen bera aktore. Ze horrek ere badauka. Zerbait kontatzeko, Jaione? Bai, hemen, ikusten duzuen bezala, oreain da dau, eta testura hau da, bai? Gutxi gora bera, krematxu dau, eta atzaparretara itxasten da, baina, bueno, pixka labaindu ere, bai. Behin hori esan da, molde bat behar du gure tofu forta sartzeko. Horretarako aukerak, alde batetik tuper moduko bat hartu dezakegu, edo olako lauki zuzen bat, eta bestela badaude sushi aiteko olako gailu batzuk, hauek ere oso bitxik dienak, esan genezake triangelu formakoak. Beraz, guk hau erabiliko du. Bueno, biek kasu honetan. Garrantzitsue da plastiko filmarekin forratzea, zeren eta hau presioa inbar dioguneri eta gero gainera ateratzekoan mozteko edo aukera hori izateko. Bestela izango litzateke ogian nola zabaltzeko edo besterik ez. Orduan hori esan da, nik hauek forratu, beteko ditut eta gero azalduko izuet urrengo pausua zein izango den rokeforraren edo gazta urdinaren ezaugarri den urdin kolore hori emateko. Txuri hortan dagoen hortan, ez? Bai, gero, hori da. Bueno, ez dakiguna da, gehienok ez duzue jakin, pero agian bai, seguru Felix Linares kontatuko zuela behin baino gehiagotan, Harrison Ford arotza zela, eta, bueno, George Lucasentzako bere etxean liburutegia egiten ari zala, honek eskatu zion, bere orduan Star Wars buruan zeukan, eta filmeko gidoia irakurtzen laguntzeko, eta gustatu izitzaion nola egiten zuen, eta paper bat eskaini zion. Hori aukera. Hori esatezu, zoria izan da, nizan naiz? Ez dakit, baina... Begira nora iritsi zen, zerbait ikusi zionarek. Noraino. Zerbait ikusi zionarek, eta, bueno, hartik aurrera, eundaka ez dakit, baina dozenaka pelikulatan, eta... Bueno, hor jarraitzen du gaine oraindik, ez? Oindela 3 urtero ikusi nuen pelikula bat, ez dute nahi horatzen zait. Bai, zuzendari lanetan ibili da, zuzena zazue favorez, ibili alda zuzendari lanetan. Egingo zuen zuzendari. Ekoizlea diote hortik. Hau da, aktorea eta ekoizlea.
bueno. Bada zerbait. Bada asko, Horretik. Nahiko luke, eta askoak honek behinduen lan guztia itea, azkenean. Ibilbide oparoa esan genezak. Bai. Bueno, hemen inguruan zer esateko gehiago dugu. Intxaurrak aipatu. Beitu, gaur intxaurretaz, ez dute, intxaurretaz askotan itzen dugu, ez? Omega 3 ona daukatela, burmuinen dako ona diela, osasuntxua direla, eta hori, baina ez dugu itzien inoiz zuaitzataz. Eta ze preziatu dan, zurgintzan, oina, arotza izan dugun hontan, Harrisonek seguruenik ere, jakingo zuela, intxaurrondoa apreziatzen, ero bera jakingo luke esaten guri, ze gurtien honenak, ez? Baina intxaurra badauka bere, intxaurra polita. Eta gainera, ona. Osa, gure etxian dauzkagu ate batzuk, lehen etxian hor zeudenak, intxaurranak, eta etxe guztiatan aldatu gendun, ate horiek izan ezik. Ate horiek daude, nik uste dut duela 60 urte jarri zienean baino, hobeto. Perfecto, Angel, ez daukate inungo ezerrez, inungo fai horik ez ezer. Intxaurranak hori bai, pixatzen dute, askatu behar izan ziren, eta pixatzen dute, baina kalidadeko, beti intxaurra fama izan du. Bai. Bueno, hemen gure gaurko bigarren osagai, esan genezake aurkezte aldera gatozena. Hemen, hau da espirulina. Espirulina alga bada, espiral formakoa, eta hau, orain arte batipat, proteinan aberatsa izan delako, beste erabilera batzuk eman izan zizkio, baina guain sukaldaritzan sartu da. Eta ez sukaldaritzan bakarrik baita harakinen munduan, eta beste hainbat esparrutan ere kolorea emateko. Benetan, kolore urdinska, berdexka bat ematen dulako. Kasuentan gaur hemen ikusi ezakegu, eta nola egingo dizkiogun, bai gazta urdinak edo, hau da, rokeforrak ditun, arrakala berezi horiek, lehenengo eta behin hartuko duolako txotx bat, eta zuloak ingo dizkiogu, eta irekiera batzuk. Ingo dizkiogu, 3-4 bat, gero joango gageio egiten, Eta eror barruan sartu. Hori da, eta horretarako komenigarria da, edo txotxarekin berarekin, pasatu mesedez koiaratxo bat, baina honena, olako koiaratxo baten esan genezake euskarri hartu, sartu pixkat, eta barruraino bultzatzea da, bai? Hor. Eta hori da ideia, denakin, berdin ikia. Eta espirulina ez emango, bakarrik kolorea, ero baita zaporean, ero... Ez, zaporean bereziki ez. Ez dira eserringo, bakarri da... Ez da, itxura hori. Aldik eta gehien gerturatzea ordezkatu nahi deun horretara. Nik uste korronte honek ere hori ematen dula, ez? Gaur egungo sukaldaritzan edo gastronomian. Aldik eta gehien gerturatzea. Bai. Eta batzuk esango du... Ikusten duzunean ere hori izatea. Bai, eta batzuek adibidez hori gaitzesten du ez. Zergatik ordezkatu? Hori da. Ematen du dena ordezkatu behar dela gaur egun. Bueno, ordezkatu bai edo ez, gauza da, jendea erabateko pentsamentu daola, eta sorkuntzan ere bai, eta hau sortu dela. Bai. Hori izan dut irakurketa bat. Zuk esan duzuna, azkenean mundu hau, esan dezagun niko berria dela. Eta gaur egun aukerak milaka. Dauzkagun baliabideak, osagaiak, eskuragai ia denan daukagu gaur egun. Orduan, imaginazioa eta denbora eta burua izan ezkero, zerrez. Hori da, nik uste errezeta hori ere behar dela, denbora, imaginazioa edo irudimena. Eta gero eskuratzeko ere bai diru aldetik edo baita ere esan nahi duke sarean sartzeko aukera, gauza gehiago. Baina, hemendik esatean, etxian gaur bihar egitean nahi baduzu hau, eta espirulina espaduzu inoiz aurkitzen, azkenean espirulina bai dala zerbait kendu alko genukela, bakar izango zala biztarako zerbait. Besteak esentziak emango dio zaporea, hori bai behar dugu, tofua behar dugu, beste osagaia bai behar ditugu. Berakatza bai ero ez, hori bakutzak, baina horrek ematen dio. Hori da. Kasu honetan, hau izango zen gehiagoia bakarrik, estetiko, ez? Bai, baina, bueno. Bai, ondo, Emaitza ikusiko deu eta gero baloratuko deu zenbateraino merezidun bai ez. Baina, kombinazioa ona da, hemen daukaguna, azkenean, ingo gura da, gazta urdinak normalean zerekin juten dira ondo, ez? Zerbait gozoarekin eta klasikoak, gero, txipira iristen garen. Bai, iritsiko bai ala bai. Bai, txipian klasiko handi bat ezagutuko du, eta hemen hori ingo du, azkenean, udarearen gozoa,
gero gazta urdinaren sapore fuertearekin, da kombinazio hori da zoragarria. Hori da. Bueno, hauek orain hozkailura joango di, pixkat horrutziko deu, esan nahi nuke errezeta amaitu arte behintzat, baina hauek gero hozkailura joango die. Vale. Guk hemen aurrez prestatutako batzuk ditugu, jaradanik ikusten duzuen bezala, oso ongi egonkortuta, ordu batzu, 5, 6... ez dut ezetan aste berez? Ez, benetan, ez. Orduan esan bezala, hau, gero, aradoa. Eta, bueno, udarea prestatuta daukegun hontan, tofu forta prestatuta daukegun hontan, intxaurrak kraskatuta, eta tartaleta hauek erosi ditugunez jadanik indakoak, niri behintzat montatze besterik etzen falta. Ados? Ados. Bueno, nik intxaurre eta gauza gehiago sakutxot, nahi behaz. Bueno, askotan goseak inda gaudenian da hori, serotonina daukatenez, ase sentsazio emateko ere, interesgarria dira. Esaten dute, aste eskukada janda egunian osasuna betiko, hori ja. Guau! Ja, claro, hori beti trampa dauka. Jentea ez dago, nik guain txaurra jatitxo dazteat eta gero hartu eta erreiken dut eta ez. Dena da. Dena geiketa bat, intxaurrak oso ona dira, janin bar dira, baina horrek ez du esan nahi hau janda gero dena libre da hola. Hori da. Ona direla eta jan behar dira eta eskuragarri ditugula, eta bueno, gurea, esan behar nuen, baina hau ere erromatarrek ekarri zuten baita ere, eta sartu zituzten, eta beira hor, sartu naiz, kata bat, aukeraketak iteko garaian, intxaur katak, nahi dut esan, saltzeko garaian zertan begiratzen, kalidakoa izateko. Asko begiratzen dute koipe desente izatea, gero neko borobilak izatea, borobiltasunai garrantzia ematen diote, baita, badauka, bai. Gero, oskola oso gogorra ez izatea. Nahi dut esan saltzeko garaian, gero nahi baituz saltzeko jende aurrean gero saltzeko intxaurrak. Oskola oso gogorra izatea zei interesatzen, tamaina baita, eta bestea direnako gogorra txikiak eta zertako erabiltzen dituzte. Oie, kraskatu eta gehienak gozogintza mundurako. Hortako erabiltzen da. Baina koipean eta garrantzi handien eta ematen dioten nahi da hori. Koipean aberatzak izatea. Gero, hemen aipatu izan dugu, intxaurrondo baten azpian lokartzia ez dela interesgarria, buruko minakin altxatu bat zarela. Zianuroa antzeko produktua sortzen dute ez, intxaurrondoek azpin, eta zer gehiago esateko intxaurran inguruan. Nik badauket gauze txiki bat. Bota! Intxaurran ingurun baino gehiago ekarri zuen erromatarren ingurun. Bota! Zenbat aldiz aipatu dugu, erromatarrak ekarria, erromatarrak edatua ez dakizer badakizer. Euskal Herrira hainbat eta hainbat gauze ekarri zituen, baino bertan zer genuen, beraiek etorri baino lehen? Sardoa. Euskara, jos. Etxe. Bakoitza bereak inene. Hoxe etzuen ekarri. Eta eraman betzuten nin? Hoi da. Azkenean zai izango hitz egiten, euskara. Ez, oso erresa, favorez, Igor? Bueno, guretzako, bai. Baina, nik esan dut, gure amak ikasi zuen. Eta azkenean, horrek inguruak asko egiten du, egun nun bizizaren, nire dut esan, suposatzen dut, erresa izango da toki batzuetan ikastea, gogoa daukazu beti ikasten da. Baina, bizizaren inguruak asko egiten du. Eta hone dago itxura bat, honi hola, bueno, ez erren noa ditzen. Holako ospino lodio ditako batek ez. Topa. Topa tofu fort. Hapa, Harrison. Bueno, tofu fort tartaletan ondoren, vegano jakiekin jarraituz, betiko klasiko bat, endibiak, tofu fortekin beteta kasu honetan, klasikoa, Roquefort saltxarekin izango litzateke. 80. hamarkadan, zenbat horrelako jango etez ziren.
falta ezineko bat. Hori bai da, hau adibidez, jatetxe laninun jatetxe bateko hango sukaldarik, bamatezizkin gomendio batzuk luzatuko izkizuet zueri ere. Hauek garbitzeko azkeneko momentun pasa behar ziela uretik esaten zien adibidez mikaztasuna saiesteko. Hau endibia izatez txikoriaren sustraia da, gordetzen dena eta gero, hola garatzen dena. Ordun, zesan nahi duen horrek? Benetan mikatza dela. Uretan garbitu eta ordu erdi baldin badeu bueltaka, mikatzagoa bihurtzen da, beraz. Ure ikusi eta gur, besterik ez. Bai? Garbitu, justo. Di da. Eta hau, plateran atundu ondoren, gero kremaiteko hemen alde batetik soia jogurre dauket, intxaurre batzuk, eta lehenin deun tofu forta guzti hau izango da hemen birrintzea intxaurre gabe, noski intxaurrek apaintzeko dauzkegu. Hau, errezenda honen antzekoa gura nahiak erakutsi zion, nire izan zen, etorrek egin zigunen etxean zen, eta egiten zituela bera da, endibi horiek, laranja laukitxoak, eta gazta urdin laukitxoak holan naztuta, eta oliba olio pixkat gainetik, eta holan bere hortan pikote horako, zoragarria. Baina, Jaionek esan duena, klasiko handi bat, eta klasiko handi horiek, hau da, badaude hor sarean egoten dira, solako zerrenda batzuk, nik ere ezagutu nuen EGB, nik bizi izan nituen ez dakit EGB-era joan, ni EGB-era joan nintzen, bai, 80. hamarkada bizi izan nuen, naranjito ezagutu nuen. Hau, errezeta hauek hor daude. Meloia urdai espikoarekin. Zeinek ez du jan hori? Hori izan da, munduan nik uste dut bere garaian apurtzaile izan zen zerbait eta mundu guztiak eskatzen zuela jatetxetara juten zana. Gero zeona itxaski koktela. Koktel de marisco. Beste klasiko handioa. Ahatea naranja erara. Hori ez da pantojana? Zan pantojana. Ez hori da pato a la pantoja. Pato a la pantoja. Hori badau? Hoi amo. Baina uste tarten laranja daukela, Betxo. Bueno, gero, Menier. Ze ona. Menier, erara zenbat jandu. Itxaski pastela. Tartakeso. Bengo nik esan nuena. Ze gehiago. Klasiko handiak. Kopa la casa. Etxeko kopa. Gare batean, beti. Oiaskoa diote hortik. Oiaskoa pantoja erara. Oiaskoa da. Barkatu. Ez dakit, daude errezeta piloa Wellington, lehen garai batean gaina dena beteta iten zan, ez dakit zer honen betegarriarekin, ero beste ez dakit izan betegarriarekin, lehen dena beteta, esne gainak eta... Ostoreak. Ostorea pila bat. Sukaldaritza hori, ematen du dala oindola ez dakit zer, baina, ni gaztetxo nintzenean, olako jatetxetara jun gurasoekin, eta olakoak ateatzen zizkiuten, eta hori zan top, eta gaur egun, ateratzen baizkigute hemen eta jartzen baitugu, jateko dira, top. Egia modaz pasa direla, baina, hor ere... Aurkezpen hau, 80koa da, 80 marrekoa. Endibia kasu honetan, horrela aurkezten ziren, esan genezake handitik txikira eta beheruntz, bai? Eta gero jun hartzen. Hori da, gero betegarria gainan jarri, eta ahoratu. Hemen, esnegain bat nahi baldin badiozu gehitu, hau da, edozein arbendola, olo edo hauetako esnegain bat, bikain da bestela, jogurtak eskura ditugunez, jogur batekin. Hau, barrura ere, mamutu. Eta hor zer, neurrian, bakotzak... Nik hau alde-aldea da biztut, bakotzak guztua junteko probatzen. Hori da. Tofu forta eta hori bai, gehituko dizkiot pare bat tanta zan genezake aromanak edo piskat altxatzeko, bai, gainekoan motxil geldituko te den edo nago. Guztia ekartzen dizuegu, Ana Vega Perezek kasetariak, Bizkaiene moduan sarean asko ibiltzen dena, atera du liburu bat, La Cocina Viejuna. Eta hor piskat olako kontu eta zitze egiten du, lehen zer jaten genuen, zer zeuen modan, eta zertaz, aspertu horiek ez daite inorra aspertu zen, baina, denborak aldatu die, ohiturak ere jatekoak ere aldatu dira, eta gaur egun, hemendik urte batzu barru auskalo, zertaz egin dugu. Zer esan alda gaur egun hola modan da hola Jaione? Holan esateko modan, goratzen zatean 2020 hamarka zenbat
2020ko hortan, adibidez bat, honako hauek, mikroinlaben iten dien madalen hauek izena duela Crufins edo lako zehoz izena du, Vale. Bueno, hauetako batzu, ziurrenik. Edo, jatetxetara juten danean jendeak goize askatzen, jatetxetan, bueno, igual, humusak eta olako hausak, sarrerakoak, pikoteoa. Azpizuna foarekin. Bai, hori lehen zan klasiko. Gaur egun oraindik, ni da gauza bat, ni azpizuna beti bakarrik. Ez foarekin, ez gazta urdin, behitu, zenbat azpizun entrekot aragi janote dugu, Roquefort saborearekin. Gazta urdin saborearekin, aragi ona, oan desegiten zana, baina, zer zan, gazta urdina. Ostra! Horreati bat, horreati. Aldamenean jarri aldamenean, ze jenteanik jatetxe batzutan ikusten nuen, egin zutela hartu, eta gainera, gero saltza, sartaira bota azpizunan gainera, eta utzian pixkat egosten, eroan kozinatzen da saborek gehiago hartzezan. Astuna. Horregatik zigor, esaten da, bai, automobilekin forzina aberatsa. Ez, gezki, ez, bera nahi gaztak intzituna sortu zituna. Ue aberastu zen, 80ko hamarkadan, beraz. Eta Euskal Artzai guztiak jaione, Euskal Artzai guztiak gazta urdina egiten ari dira, pila bat ari dira, Eta oso produktu onak egiten ari dira hemen Euskal Herrian. Bueno, hemen, hau izango litzateke aurkezpen bat, esan genezake saltxa eta olako platera, endibia platera bat aurkeztea, eta gero, bakoitzak berak nahi duen bezala, gehitzea bai saltxa, bai intxaurra, bai nahi duen atori, eta hone di. Betxo, larainan ere, hemen, ozerreko, mangoarekin besta txarra geratuko? Ez da, eta hori urrengo bateak utziko. Bueno, honekin ikusten diko hau gaula. Puntazo. Oso ona. Oso ona. Hau da lan hona daukagu. Zorioneko gu. Eta soineko zuek horri izatearen. Eskerrik asko beste behin. Eta horren arte. Bihar arte jainko nahi badu bintzat. Agur.